Udalerri txikia da Bidania Goiatz, Basauriz, Basoz eta mendiz inguratu da. Gipuzkoaren erdi-erdian. Aurten urte berezia dugu. Dakizuenez, eskola txikitako festa ospatuko baita gurean, ekainaren 8an. Hau dela eta martxoaren 22an, Tolosako Leidor antzokira gonbidatzen zaituzte. Bertan, birritxo eta porrotxokin batera, antolatu duen emanaldian parte hartzera. Animatu! Primeran pasako dugu eta...